Oso errez egiten den keinua da. Poltsari buelta eman, eskua batere zikindu gabe, kaka jaso, buelta eman eskua. Egun ondanoi, iruditu zaigu Getariako herria oso zikina dagola, txakurren kakaz, eta herritar batzuk jasotzea erabaki dugu. Noski jasota gero, udalai eramango dio, 2 kilo gutxi gora bera daude, batez ere osasuntsua ez dalako, kaltegaria izateaz, garbitasunari, herriko garbitasunari eragiten dio pila bat, eta hartu diren neurriak ez diralako nahikoak. Ez dakigu, txakur asko dagon, edo jabeek ez duten ezer jasotzen, edo lotuta askatuta eramaten dituztelako da una afera, baina neurriak hartu berdiala argi dago. Edo jabeek ez duten ezer jasotzen, edo lotuta askatuta eramaten dituztelako da una afera, baina neurriak hartu berdiala argi dago. Gu ez gaude txakurren kontra. Animali txintxoak dira, arduratsu jokatzea besterik ez dugu eskatzen. Animo. Bakoitzan kakak jaso eskero, herria txukune egongo da. Eta importantena da, errefuxiako ontzian botatzea, bere poltsakin, eta listo. Animal oroen kakak infekzioak sortu ditzazke. Beraz, egokiena errefuxian ontzira botatzea.